Kaixo, Aitor Zebidanez naiz, zientzilaria. Hasi baino lehen, gogoraziko dizuet zer den hau. Zientzilari hoi, ingurumenaz egite dizkiguten galderak bildu ditugu. Eta bideo hauekin, denei erantzuten saiatuko gara. Lagunei, familiari, eta bide batez, zuri ere bai. Hau da lehenengo galdera. Migratzen duten animaliek, gauzak ekar ditzaketaiekin. Baina, hasteko errepasotxo bat. Animalien migrazioak, lurralde baten eta besteren arteko, sasoikako joan etorriak dira. Bidaia kolektiboa da, eta uste baino animalia gehiago egiten dute. Adibidez, tximeletak, karramarroak, baleak, saguzarrak, eta noski, hegaztiek ere bai. Bidaia horiek, motxamarrak edo milaka kilometrotakoak izan daitezke. Ipartxena dak adibidez, Artikotik Antartikora bidaiatzen du mundu osoa gurutzatuz. Baina ez da distantzia milaka espezieren bidaiaren ezaugarri nagusia. Haien helburua baizik. Kasu askotan, janari bila bidaiatzen dute. Beste batzuetan adibidez, ugaltzeko, izokinek bezala. Oro har, bizirauta da helburua. Eskuragarriz dituzten baliabideak bilatzen dituztelako aldatzen dute leku batetik bestera. Euskal Herrian hegaztiak dira gehien ikusten ditugun animalia migratzailea. Planeta zeharkatzeko ibilbide ugari erabiltzen dituzte. Guk autobideak erabiltzen ditugun bezala. Eta autobide horietako bat Euskal Herritik igarotzen da. Hau kontuan hartuta galdera egokituko dugu. Urrititik migratzen duten hegaztiek hemen ez dauden gauzak ekar ditzakete? Erantzuna argia da, bai. Orain bigarren galdera. Zer ekar dezakete? Adibidez, landaren haziak. Hegaztien zirinean iristen dira habitat berrira. Eta inguru egokia aurkitzen badute, ezoiko landare horiek arrakastaz koloniza dezakete ere hori. Bestetik, hegaztiek parasitoak, bakterioak edo virusak garraia ditzakete. Honen garrantzia hobeto ulertzeko, ni baino adituago den zientzialari batekin elkartuko gara. Seider Gerrikagoitia, Neikerreko Animalien Osasun Saileko ikerlaria da bera. Galdera bat erantzuten saiatzen ari gera. Migratzen duten hegaztiek, hemen ez dauden gauzak ekarri ditzazkete gure gana? Bai, hegazti hauek parasitoak, virusak edo bakterioak sakabandatu ditzakete leku batetik bestera. Eta hauetako batzu garrantzitsua dira, bai gizakien osasunerako eta baita animalien osasunerako ere. Adibidez? Ba, hegaztien gripea deritzona, adibidez, virus batek eragiten du eta hegaztien gaixotasun garrantzitsua da. Ateak, kaioak, betxargak, antzarrak, uretako hegazti basatiak gordailu naturalak dira, hau da. Virusak ez diete beti gaixotasuna eragiten, baina virusak kanporatzen dute ahoko sekrezio eta gorotzen bitartez. Eta ondorioz, bereik dauden ingurunea, urputzuak eta kutsatzen dituzte. Eta gero horrek eragina izan dezake etxea beretan, adibidez oioetan? Bai, hegazti sektorean hilkortasun tasa handiak eragin ditzake eta kalte ekonomikoak izugarriak izan daitezke. Eta gizakietan, eragina dukezake gure osasunean? Gaur egun, virusunek hegazti eragiten die funtsean. Bestalde, virusunek mutatzeko gaitasuna dauka eta ondorioz sortu daitezkeen virusaren azpimota batzuk zoonotikoak izan daitezke, hau da, gizakien eta animalien artean transmititzeko modukoak. Eta prozesu naturala dela jakinda, nola egin diezaioke aurre honi? Zaintza programak burutzea ezinbestekoa da, bai etxeko hegaztietan eta baita hegazti basatietan. Horrela, virusa garaiz detektatzen badugu, azkarrago hasiko gara behar diren neurriak hartzen virusaren hedapena ekidite aldera. Ikusi dugunez, migratzen duten animaliak gai dira mikroorganismoak garraiatzeko munduaren leku batetik bestera. Prozesu naturala izan arren, giza jarduera batzuk zeresan handia daukate. Horregatik, esan bezala, zaintza programa garrantzitsua dira agerraldiak ekiditen saiatzeko. Bestela ondoak iguzte gertatzen den, ezta? Honekin bai, erantzu dugu gaurko galdera. Baina bakizute zientzian erantzun batek galdera gehiago sortzen dituela, beraz, zalantza gehiago dituzue, bakizu ezer egin. Jarri iruzkinetan. Urren arte!